Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, orain Igor Peñalbertekin gaude, elako ordezkaria Volkswagenen. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Bueno, grebarako deialdia egin zenuten elatik asteartean, ezta? Eta, bueno, zergatik izan da greba, kontatu guzu pixka bat. Bueno, ikusten ari gara nola urtetik urtera absentismoa gora egiten duen, nola gure produkzioa gero eta egiten dute produkzio gure lankarga hasi egin da, langileengan, eta ikusten dugu nola gero eta langile gutxiagorekin egiten dugu lankarga berdina edo gehiago. Orduan horrek eramaten gaitu osasuna galtzera, absentismoa azkeneko 10 urteetan bikoiztu egin da, 6tik 12ra. Eta gu egin genuena deialdia astearterako, jendeak ikusarazi egin zezan zuzendaritzari nola gauden eta ez gaudela bat ere pozik lan honetan, ez da. Eta noiztik gertatzen da hau? Hazkunde bat gertatu da, ez da? Eta noiztik, zergatik? Bueno, ikusten da nola 2014tik, daukagu datu horiek, 2 puntu, 2019an ja ikusten da nola hor geneukan 8 eta piko, eta hortik aurrera egin du gora askoz ere azkarrago, izan arte hau, eta hau gertatzen da, hori kateetan gero eta gehiago exijitzen gaitu enpresak, eta, osasuna galtzera eramaten gaitu. Eta absentismoaz hitz egiten ari zara, baina zer da konkretuki hau? Bueno, absentismoa guk hitz egiten duguna da enfermedad eta akzidente, horiek bi gauzak sartzen ditugu absentismo honetan, badago beste absentismo bat, ez baduzu lanera joaten, absentismoa da. Baina guk hitz egiten duguna da absentismoa eragiten duena lanteriak, ez da? Daukagu enfermedad komun asko, gehiago, Volkswagenen, zeren ere hau estaldi egiten da, ez da? Hemen osasuna galtzen dugu, baina bideratzen gaituzte komuna izango balitz bezala, ez? Eta ikusten dugu, ez dela onargarria, zeren metalen Nafarroan askoz ere gutxiago absentismo daukate, beste enpresetan, badaude enpresa gurea bezala edo okerrago, baina mediak bajuagoak dira. Orduan guk esaten duguna da, lana egiten dugun eran, osasuna galtzera eramaten gaituela. Egunero 400 eta piko langile bajan daude lantegi honetan, eta hori ez da onargarria, eta guk ikusten duguna da, langile gehiago beharko genituzkela lan bera egiteko. Eta banatu beharko genukela lana, horrek eramango ginduen baja gutxiago hartzea. Eta hori da gure nahia, eta horregatik egin genuen greba joan den asteartean. Eta ere azkenean oso zaila da, azkenean lan istripu bat igual bisualagoa da, ez? Eta identifikatzea lan istripu bezala, baina hori gaixotasun bat denean, oso zaila da igual hori identifikatzea lanetik datorrela edo... Hori esaten dugu, ez da, gaixotasuna hemen 12% denean, eta kanpoan, edo beste enpresetan, 6%, 5% dela gutxi gora bera, hemen zerbait estaldu egiten da, ez da. Zerbait gertatzen da Volkswageneko langilearekin egoteko 12% horretan. Hori guk ikusten dugu lankargagatik dela, lanagatik dela, baina zuk esaten dut bezala zaila da, gero hori ikustaraztea bai enpresari, estaldi egin nahi duela, eta bai seguridad sozialeko arduradunei ikuskaritza ere ez da oso, jende gutxiago lanean, behar ditugu ikuskari gehiago hau zuzentzeko, baina hori dira beste eraginak, ez? Eta gero ere, zer da lan istripua? Ze mota ezberdinak izan daitezke, ez da? Adibidez, lan istripua, laneko orduetan gertatzen dena, baina gero ere dago initin ere, ez? Laneko bidean, eta ze ezberdintasun daude. Lan istripuak, istripuak direnean, ez da? Zerbait gertatzen da, zerbait istripu bat dena. Gero gaixotasun profesionalak horiek izaten dira,
mugimendu repetitiboak eragiten dutena, adibidez, eskumuturretan, besoetan, sorbaldetan, horiek ere istripuak ez dira, baina bai dira gaixotasun, lan gaixotasunak horregatik. Eta zer da proposatzen duzuena zuek? Hori, batez ere proposatzen duguna da jende gehiago behar ditugula katean, eta gaur adibidez 6 pertsonaren artean egiten den lan bat, beharko genukera segurazki 7. Horrek egingo luke lankarga jaitsi, ez luke enpresak kotxe gutxiago egingo lituzke berdinak, baina jende gehiagorekin. Eta etekinak, egin dezakegu etekinak ekarri dituen Volkswagenek azkeneko 2 urteetan historikoak izan dira, inoiz ez bezala dirua irabazten ari da Volkswagenek, eta hori esaten dugu ere ez, diru horrekin ere banatu beharko litzatekeela diru hori langile gehiagoren artean. Eta kontratatu behar da, eta langile gehiago sartu, sentismo hori jaisteko eta osasuna babesteko. Eta, zer moduz joan zen astearteko greba, parte hartze handia egon zen? Esan behar da, guk 14% representazioa daukagu Volkswagenen, CGT-rekin 20% iritsiko ginateke, eta, daude beste sindikatuak, datozela bat, edo orain ez dutela ikusi momentua horrelako gauzak egiteko, edo grebak egiteko, orduan, lana galdu zen, kotxeak galdu egin ziren, egun baino gehiago kotxe gutxiago egin ziren asteartean, baina izan behar da, zuzendaritzak egin zituela gauzak greba hau gutxiago nabaritu zedin produkzio printzipalean, ez? Zer egin zuten, jendea lekuz aldatu, beste gauzak ez egiteko, baina produkzioa atera zedin. Baina, pozik gaude eta arro langileriak egin duen esfortzuarekin. Eta enpresaren aldetik erantzunik jaso duzue? Oraindik ez dugu erantzunik jaso, ez dugu uste erantzunik jasoko ditugula, baina egin beharko duguna da langileari ikusarazi, behar dugula horrelako mugimenduak jarraitzeko zuzendaritzari esanez, banatu behar duela, jaitsi behar dela absentismoa, eta neurriak hartu behar dituela egoera hau aldatzeko. Argi dago enpresa gai honen inguruan erantzunkizuna duela, baina uste duzu gobernuak baduela ere erantzunkizuna zentzu honetan? Guk uste dugu gobernuak ez lukeela onartu behar enpresa batek eta Volkswagen enpresa bezalako enpresa batek 400 langiletik gora egunero seguridad sozialeko dirutik kobratzea, ez da? Guk uste dugu gobernuak jarri beharko litzatekeela Volkswageneko arduradunekin hizketan, aber zer gertatzen den, eta hori ere eskaturi izan diogu gobernuari, elatik ere ikusten dugu ikuskaritza inspektore gutxi dagoela lantegi guztiak ikusteko zenolako egoeran dauden, egiten ditugu salaketak, baino mugiarazteko ikuskaritza kostatzen zaigu, ikusten dugu lankarga handia daukatela haiek ere, orduan behar dugu aldatu eta behar dugu aldatu sistema gobernutik bai. Gainera, azken aldian, ez da bakarrik Volkswagenen gertatzen ari da Nafarroa osoan eta oso modu maizean, ez? Hori ikusten dugu, guk Volkswagenen badakigu zer den Nafarroan, ez da? Batez ere da publikoki edo jendeari interesatzen zaiona edo komunikabideak garrantzi gehiago ematen diote, hitz egiten dute gehiago Volkswagenetik eta guk izan beharko ginateke pixka bat ejemplo edo sartzen duguna beste langilei esateko, hemen ere gaizki gaudela, haiek ere gaizki daudela eta mobilitatu beharko garela hau zuzentzeko. Eta zure ustetan, arazoa praktikoa ala teorikoa da? Esan nahi du, araudi falta dago prebentzioan edo araudia badago baina ez da praktikara eramaten edo ez da igual hain zorrotza izan beharko lukeen bezala? Hori da, azkenean dena nola dago, dena gainezka egiten die guztiei, medikuei ere bai, medikuek ere ikusten dute joaren direkarenean langileok medikura baja ematen digutenean esaten digute medikuek. Hau baja laboral bat izan beharko litzateke, baina gero joaren gara erreklamazioak egitera, hau atxeratuta daude, urteak pasa daitezke erantzun bat jasotzeko, orduan medikuak nekatzen dira, langilea nekatzen da,
Eta, bueno, izan beharko litzateke, bueno, ikusten duguna, ez? Nola dagoen kanpoan medikuak eta seguridad sozial dagoela dirurik gabe edo lista de espera, gero eta handiagoak daude. Orduan, bai, ikusten dugu, hori, beharko genukeela aldaketa handi bat. Eta esan duzu, orainik ez duzuela erantzunkizunik edo erantzun bat jaso, ez? Eta horrela jarraitzen baduzu ez, zer egitea pentsatu duzu. Bueno, Google ikusi behar duguna da nola langileria, trebagintzuen langileri horiek nola bizi izan duten, eta etxegin beharko dugu asko langileekin, behar badugu gehiago edo rekauza hauetako edo grebara ditzu behar badugu urrengorako, jende gehiago batu dadin ez da. Orduan, bueno, ingo ditugu gure batzarrak eta gure bilerak eta aber zer erabakitzen dugu guztien artean. Eta, bueno, ja, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, zerbait ahaztu zaigu. Ez, batez ere hori ez da, Volkswagenek diru asko irabazten duela, urtero, orain etortzen da elektrikoa, etortzen da beste automatizazio prozesu bat, elektrikoa egiteko, non esan digute langile berdinak egongo garela zenbakiekin ez, 5.000 inguru, eta guk eskatzen dioguna Volkswageni da, orain etortzen dela beste produzitzeko modu bat edo automatizazio gehiagorekin, lortzen dugun automatizazio horiek langilei ere eragin ona izan dadin hartzea hori laguntzeko, ez? Automatizazioak laguntzeko eta ez bakarrik enplegua suntsitzeko. Gainera, haien diru sarrerak ere igo egin dira azken urteetan, ez? Dituzte langile gutxiago, egoera okerrago batean, ez da? Baina haien diru sarrerak igotzen doa. Bai, etekinak azkeneko 2 urteetan historikoak. 20 milioitik gora dena horretzen duta hori bakarrik akzionistantzat, ez da? Orduan hori ere ikusten da. Ja, 2014an, 2012an, ia erdia irabazten zuten. 40 milioi, gaur 85. Orduan, bai, guk esaten dugu diru hori ere behar dugula gure langileak osasuna babesteko. Eta, bueno, esan behar da, kontratu releboa, azkeneko 5 urteetan, izan duguna Volkswagenek, 600 langiletik gora joan egin dira, urteekin, eta 600 langile berri etorri da, eta horrek egin beharko lukeena da absentismoa jaitsi, baina alderantzik gabiltza. Gazteak ere erori egiten dira absentismora, zen ikusten da, lankarga handia dela. Gainera, gazteak daukate kontratu hori oso motzak, ez? Bueno, gazteekin, behin-behineko langileekin, hemen egiten dutena da, egon behar dute ia 4 urte behin-behineko bezala fijo izatera, horrek eragiten duenarekin. 4 urte, ezin duzuna bajak hartu edo gaixo izaudenean etortzen zalan egitera, eta horrek eragiten du beste egoera bat, ez? Gero finko egiten dituztenean, asko ikusten dugun nola, orduan hartzen dituzte behar izan zituzten bajak, baino berandu, ez? Eta orduan ikusten dugu gauza latzak bai. Bueno, Igor, mil esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zuen arazoa gurekin plazaratzeagatik, eta ea egoera hobetzen den. Eskerrik asko zuei. Bueno, ondo segi. Berdin.